neukan, aspalditik neukan Twitterra, baina oso gutxi erabili nuen. Eta ja, sariak hasi zirenen nola etortzen eta, pues, jarri nuen nola baten bat, ez? En plan, pues, bueno, dakit, hau esango, eta batean konturatu nintzen, berriz ere nengoela sartuta olako zurrunbilo batean, eta ez zait gustatzen hainbeste denbora pasatzea telefonoari begira, benetan hori hasteko. Eta gero, uste dut ez duala balio hor dagoen iritzi, anabasa eta hori guztia kudeatzeko. Badago jende bat balio duena, ez? Eta hor dagona. Baina niri, ez dakit, nahiago zarata hori gabe egon, lasaiago nago, eta laguntzen dit pixkat, nire kontzentrazioa eta nire, bueno, pues nik pixkat hor daukadan hori lasaiago bizitzen.